Nafarroak bere aintzineko erresumatik jasotako ondare historikoa omendu du Leireko monasterioan egin den zeremonian foru erakundetako ordezkariak egon dira. Lurralde koheziorako departamentok Iruña eta Zizurkikia Toneiako bidearen bidez lotzeko aukera emango duen bidegorri berria lizitatu du bat kakotx 9 milioi euroren truke. Jarduera horrek mugikortasun iraunkorra bultzatuko du. Iruñako udalak eskola baratze ekologiko guztiak zemento gutxigo eta klima aldaketaren aurkako jardunbide egokiak dituen patio sare batean integratu nahi ditu. Iruñeko udalak udal taldeka aho batez babestu dute San Ferminetako bizikidetzaren aldeko adierazpen soziala alkatetzak abiarazia. Nafarroko museoak Lunen elagoa erakusketa aurkeztuko du 3 belaunalditako 34 paisajista nafarren eskutik. Laxoa ezagutzeko bisita gidatuak eginen dituzte udaran eta erakusketa zabalik egonen da Iruritako dorrean. Nafarroko gobernuko lehendakaria izan da Leireko San Salvador monasterioan egin den Nafarroko erresumaren omenaldiaren buru. Ekitaldian parte hartu duten foru erakundetako ordezkariek eta herritarrek egon dira. Horrela, Nafarroak 1973an hasitako tradiziori berpiztu du. Nafarroko erresumaren aintzindaria izan zen Iruñeko erresumako lehen erregen gorpuzkiak gordetzen dituen enklabean. Berrikuntza gisa urtengo zeremonian Nafarroko erresumaren eguna izenarekin ospatu da. Horrela, Nafarroko errege eta erreginei omenaldia izeneko ekitaldiari emandako azken izena aldatzen da. Erresumak bere osotasunean utzi duen ondare historikoa gorazteko asmoz oinarri soziala zein errege ordeak barne. Iritsi direnean Leireko monasterioko abade Juan Manuel Apestegiak harrera egin die agintariei. Ekitaldiari hasiera emateko segizio ofizialaren monasterioa zeharkatu dute armen erreginak eta errege panteoiaren aurrean egindako eskaintza zeramaten morroiek eta 3 foru erakundeak ordezkatzen dituzten agintariek. Txibite presidentea, Ainhoa Unzu, parlamentuko presidente ordea eta foru gobernuko kontseilariak. Zeremonian izan dira halaber Alicia Etxeberria, Espainiako gobernuaren ordezkaria, Patxi Bera, Nafarroko foru komunitateko ararteko parlamentariak, diputatuen kongresuko senatuko eta udaletako ordezkariak. Aipatzeko da Leireko San Salvador monasterioak aintzineko erresumaren bilakaeran duen esanahi berezia. Haren zehaska espiritual eta pensamenduaren erreferentetzat jotzen dena. Lurralde koheziorako departamentoak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez, 1.911.331 euroko lizitazioa egin du Iruña eta Zizurkikia Doneiakoe bidearen bidez 2 kilometroko luzeran lotzeko aukera emango duen bidegorri berriaren obretarako. Inbertsioa osotik bat kakotx 6 milioi euro Next Generation Europako funtsen kontura izango dira. Datorren ikasturtean Iruñeko udalaren eskola baratze ekologikoen programak 8 urteko ibilbidea beteko du. Elementu horiek disiplina anitzeko hezkuntza baliabide, bizipen baliabide, baliabide esperimental eta integratzaile gisa baliotsiz. Une honetan udal programan parte hartzen ari dira 3.000 haur inguru eta 13 ikastetxetako 400 irakasle inguru. 2017-2018 ikasturteaz geroztik baratzeak erabiltzen dira, bertzea bertze, zementuzko eskola patioak baztertzen jarraitzeko. Horrela, klima aldaketaren ondorioen aurkako neurriak ezartzen laguntzen da. 2030 estrategiarekin badatorrekin, hiri erresilentegoa bilatuz. Eskola baratze gainera hezkuntza prozesua bertakotzen laguntzen duten, irakasleak eremu horretan prestatuz. Ekainan 2023-2024 ikasturteari amaiera emateko topaketa bat eginda Iruñeko ikastetxetan, gaur egun udalarekin programan parte hartzen ari direnak eta programan egon gabe patiotan baratzea duten beste batzukin. Udaleko teknikariak 12 ikastetxetako irakasle eta zuzendariekin bildu ziren baita udal sarean dauden 12 ikastetxetatik programa hau orain arte ezarri duen aurreskola bakarrarekin ere. Mendillorriko aurreskolarekin. Ikastaro hontan Vázquez de Mella ikastetxea eta Claret Larraona ikastetxea gehitu dira.
Iruñeko udaletxean ordezkatuta dauden udal taldeka aho batez babestu dute Joseba Asiron alkateak proposatutako 2024ko Sanferminetako bizikidetzaren aldeko manifestu soziala. Dokumentu hori bozeramaileen bilera batean aurkeztu da eta bizikidetzaren printzipioa guretzat oinarrizkoa dela defendatzen du eta printzipio horrek jai eremu guztiak jaietako lehen egunetik azken egunera bitartekoak eguneko edo gaueko edozein ordutan eta bere esparru guztietan hartu behar dituela aldarrikatzen du, jakina, zazpiko prozesioa eta bereziki Kuria kaletik igarotzea barne. Alkateak bultzatutako testuaren arabera Sanferminak iruindar guztien jaia dira bere izaeratik batez ere alaia, herrikoia eta bat-batekoa. Historian zehar hiriaren idiosinkrasiaren isla izan dira eta denboran zehar izan duen bilakaeraren oso modu nabarian islatzen dira Iruñeko gizarteak mendetan zehar izan dituen aldaketak. Nafarroko Museoak Lunen Elagoa aldi baterako erakusketa berria inauguratu du. Bertan, paisaiaren generoa jorratzen da. 3 emakume belaunaldi osatzen dituzten 34 artista nafarren edo foru komunitatearekin artistikoki lotutako artisten ikuspegitik. Rebeka Esnaola Kultur Kirol eta Turismo Kontseilariak inauguratu du erakusketa. Eta 2025ko otsailaren 23 arte egongo da ikusgai. Aurkezpenean Mercedes Jover, Nafarroko Museoko zuzendaria eta Celia Palacio Ochoa erakusketaren komisarioa izan dira. Kontseilariak adierazi duenez emakumeen egiletzaren artelan ikusgai jartzen duen erakusketa bada, garai eta disiplina izaera integratzailea duena eta gogoeta soziologiko eta filosofiko baterako azterketa material gisa balio handia duena. Ikusgai dauden lanek estilo, disiplina, teknika eta proposamen artistiko ugari biltzen dituzte. Pinturak, marrazkiak, grabatuak, argazkiak, eskulturak, instalazioak, collage, fotomuntaiak, ehunak, zeramika eta bideoak daude ikusgai. Denbora horretan paisaian bertan eta ura irudikatzeko moduan izandako aldaketak islatzen dituztenak. 20 artelan Nafarroko Museoarena dira, gainerakoak Nafarroko Parlamentuaren, Iruñeko Udalaren, Bilboko Arte Ederren Museoaren, Bilba Arte Fundazioaren, bildumagile pribatuen eta artisten eta haien seniden mailegoa dira. Museoen diseinua, murariak eta Jose Miguel Parra komunikazionek egin ditu. Laxoa ezagutzeko bisita gidatuak eginen dituzte udan eta erakusketa zabalik egonen da Iruritako dorrean. Ekainan, uztaian eta abuztuan jokatuko diren Nafarroko Laxoa txapelketako partidetan bisita gidatuak eginen dituzte. Euskal pilotaren modalitaterik zaharrenaren historia, arauak eta ezaugarriak ezagutzeko. Bisitak Laxoa elkartak antolatu ditu Nafarroko gobernuaren laguntzarekin eta debaldezkoak izanen dira. Erreserbak 652-2621-03 telefonoan egin behar dira. Aldi berean, Iruritako dorrean, Laxoari buruzko erakusketa ikusgai egonen da, Baztango jauregi zaharrena da dorrea, eta bertan Baztango etnografia eta paisai kulturala ezagutzeko interpretazio gunea dago. Ekainaren 28tik irailaren 15 arte zabalik egonen da dorrea, eta bisitak gidatuak eginen dituzte. Asteazkenetik ostiralera irekiko dute goizeko 11etatik eguerdiko ordu batetara goizez eta arratsaldeko 5etatik 7etara arratsaldez.